Sopela, ikusiago eta maiteago, itsasoz eta lehorrez. Itsasoa gordin dagoenean, lehorra dugu babes, eta lehorra legor dagoenean, itsasoa amez. Gaurko ibilbidean, bai itsasoa eta bai lehorra biak lastanduko doguz. Danok lotzen dugu sopela itsasoagaz, bapatean jatorkuz burura, hondartzak, labarrak, surflariak, baina udalerri honek kostaldearen edertasuna ez eze, lehorraren aberastasuna be agirian dauka. Udaletxearen aurrean hasi, eta Artatza, Manene eta Iturralde inguruetan zehar, sopelak eta barrikak alkar joten daben uneraino helduko gara. Handik, kresalu zain sarkora arnazan harturik, itsasgain ikusgarrienetatik joko dugu Larrabasterrarantz. Gero, Urkomendiko itzulia egin eta Fraidemendiko munarria ikusi ondoren barriro abiapuntura itzultzeko. Herriaren erdigunean gagoz, udaletxea, plazea, tabernak, dendak, hauxe dugu herriaren bihotza. Hemendik, Artatza bidea hartuta kostalderantz egingo dugu. Bidean, Manene auzoan sartuko gara. Hemengo lur zail eta soloen erdian, Manene aldea etxea dokagu, eta geroago honen itzalpean jasotako Manene bekoa, Manene erdikoa eta Manene goikoa. Errepide nagusia Zubiganetik igaro, eta Uribe Bazterra, Ingestabaso eta Atxabiribil kaleetatik joango gara. Aurrez aurre itsaso ganean, Labarretik eskegita dago 1973an eraikitzen hasi ziran Sopelmar etxemoltzo erraldoia. Eskoatara doan bidetik, Kukullu ingururantz joko dugu. Aurreratxoago, Beñola Txorierri Bazter bakarti honetan jaunda jaubezan Errekalde baserriaren hondarrak ikusiko ditugu. Gaur egun ostera, txalet eta etxe barriak dira nagusi. Berton dago, sopela eta barrika bereizten dituen munarria. Bideari jarraitu ezkero, Meñako zera helduko gara. Hau bai leku lasaia eta ederra. Urietako jentetza eta zaratea alde batera itxi eta sosegua bilatzeko aproposa. Baina guk ezkerretara doan bidezidorrari ekingo dentzagu. Kukullu menditik igaro eta Atxabaltzetik edo Sopelostarren esanetan Aspaltzetik eta Arnakatxetik Iturralde ostera helduko gara. Oneri Ikatzaren playa be esaten deutzie. Zergaitik ete da? Hori jakiteko Juanita Garairen gana jo dugu. Gerra ostean, jentea ikatza batzen etorten zan ona. Berabe ibilita dako zeregin horretan amari laguntzen. Eta ikusten dozuen lez, etxako ahaztu ez. Ondino be gogoratzen dau zelan egiten zan. Gehienetan, andra eta umeek batzen eben ikatza. Horretarako perikitoa eta salabardoa edo sareta erabilita. Batu ostean gizonezkoek ikatz sakukada katxetatik gora iragaten ebezan. Ikatza gero saldu egiten eben etxeetan. Neskatila gazteak be, ibilten ziran ikatz batzen, hor aurreratutako diruagaz arreorako gaiak erosteko. Baina zer dalata egoten zan ikatza hemen? Hori etoten zan Alto Sornoseti. Eta izeten zan iketza edo eskori. Eskorin artenek etorte ziren garaukonak, herribakok. Alto Sornoseti urteteien gabarrak eta gangilek, horrak orantza, altamarren, eta han botateien. Eta korrientek eroten onantza, getxorantza bere bai, solondotan bere bai, baina hemen Iturralde ostin gehiena urteteien. Trampa inguruko ikatza hobea izan, garau ederrakoak egoten ziranan, baina ara joateak bere arriskua eukan, mareak gora egin ezkero bidea isten zalako, eta gero handik urteteko txotxonak eta bi egin behar.
han baian tambolin bako erromeria hatxetan gora ikatzakua lepoan da. Atxabiribilen gagoz. Behar bada hauxe izango da sopelako lekurik ezagunena eta ospetzuena. Hemen itsasoak adarrak daukaz, eta edonoz etorritabe hor izango dira surflariak. Baina olatu ez gainera, leku honek badau aparteko berezitasunik be. Hemengo harri, hatx eta labarrek lurraren historia zuzenean ezagutzeko aukerea emoten deuskue. Ezaugarri geologiko ugari eta aberatzak pilatzen dira itsasbazter honetan. Gure sopelako hondartza hau, Barinatze eta Txabiribil, oso oparoa da ezaugarri natural eta geologikoetan, ez? Alde batetik badaude pilou labak edo megapilouak, flisa, faiak eta tolesak, kate muga oso garrantzitsua izan dela geologikoki, mare arteko lautada, hondartza in situ eratzen gaur egun, eta horrekin erlazionatuta antzinako eraketa geologikoak eta paleoklimak adierazten dituzten materialak. Jonek esandako bereizgarri guztietatik bat azpimarratzearren, KT muga aitatuko dugu. Muga hori harrigorri izeneko hatxetan ikusten da, eta Kretazeo eta Paleogeno garaietako materialak bereizten ditu. Orain 65 milioi urte, dinosauroak galdu ziraneko hondamendiaren barri emoten deusku. Hemendik paraje, hor dira sasoi hartako izaki bizidunen fosilak be. Larrabazterrarantz egingo dugu orain. Kalizeta, Ingestabaso eta Azubidetik Asua auzora helduko gara. Hementxe dagoz besteak beste, Alonzoena, Asua eta Bareño Torre baserriak. Ako teilatuen ederrak. Ikusi dozu ez teilatuetan dauki esan harrizko kurutze eta piramide itxurako monolitoak? Era honetako harriak, Bizkaiko itsasaldeko baserri batzuetan baino ez dira ikusten. Gehienetan, atzeko aldean jarrita, bai gailurrean eta bai teilatuaren bazterbietan. Bitxia, ez da? Orain, Iturrigana baserriaren ondotik joango gara. Bertan dago, ondino be, etxeari izena emoten deutzon iturria. Etxeetan urik ez egoanean, makinatxu bat joan etorri egiten ebezan ona inguruko neskamutikoek uretan. Larrabazterra zeharkatzen dauen errepidetik, Karmengo Andra Mariaren eleizearen aurretik jarraitu, trenbidea gurutzatu eta urko kirolgunera helduko gara. Hemen aukera bi dagoz, zuzenean bide laburretik Argalutzara jo, edo eskoatara eginda Urkomendirantz abiatu. Edo zelan be, bide biek bat egiten dabe Argalutzan. Urkomendi inguru honetan, Burdinesiaren aztarnak dagoz. Bai, aspaldiko kontu latzak dira. 1926koak. Franco, burruka odoltzuan, Errepublikaren aurka jagizanekoak. Orduan txeeratu zan Euskadiko lehenengo gobernua be. Jaurlaritzak, Frankoren armadearen erasotik Bilbo eta Ezkerraldeko industriagunea babesteko, esia eregiteko erabakia hartu eban. Burdinesiak 80 kilometroko luzerea dauka, eta Bilbo inguratzen daben herriak zeharkatzen ditu, Sopelan hasi eta Zierbenan amaituta. Gune honetan gaur egun, babeserako 3 gotorleku multzo dagoz. Sopelako sektore honetan eta harresi osoan ikusten den egitura nagusia dira lubakiak eta alambradak bere bai egoten ziren, metraiadorantzako hobiak, bunker handi bat bere badago gailurrean, eta gero honetariko parapeto modukoak eta gordelekuak egoten ziren. Horrek osatzen zuten olako lerro bat, eta lerro hori osatzen zen alde honetan, altuera gutxiko alde honetan beste lubaki batzuekaz eta batez bere barrika aldera arte.
Sopela eta Berango arteko mugatik garbi-garbi ikusten dira albo herri guztiak. Basobueltea eginda, Argalutzatik aurrera kaminoaren beste aldean eskoatara hartu eta Fraidemendiko Munarrira joango gara. Hauxe da Sopelako ondareko elementurik esanguratzuenetako bat. Zikatea zanean, herriko jentea ona etorten zan errogatibetan. Udabarrian be egiten eben beste osteratxu bat. Bene markaidak, izekoari entzundakoak kontetan deuskuz. Eta iseko bila zetan joten zinen edo zetan joan zinen Munarrire bat. Munarrire errezaten joten ginen, urten joten ginen Munarrire, Maiezan Irun, Santa Kurutzegunen joten ginen. Jente nagozi bere banaka bat, herriko jente. Baina batez bere eskola umek eta bade. Eta Elixan urten eta prozesinon etorten ginen letania kantatu, santuria letania kanta, eta etorten ginen bidez bide. Eta umek ekarteu desan, Elixan hartu aretan katapalkotan egoten zan, argizari kandelan argizari hartu eta kurtzetxu betzuk intxi. Fraidemendi gailurrera heltzen ginenen, Munarrik hemen behan deko zena uekutxuten, zulotxuten, are kurtzetxuk, argizerizko kurtzetxuk imitxegu desan umek. Eta errezu betzuk izen ziren, eta abadek, Sopelako elurrek berinkatuteu zan, kosetxa ona, usta ona izen deitzen. Eta hori izeten zan, urten Santa Kurutzen itzen zan. Hemendixik atera zan 1930ean argazki hau. Begibistakoa da, ordurikona herriak izan dauan aldaketa sakona. 20. mendearen lehenengo hamarkadetan hasi ziran Bilbo inguruko aberatzak udan egonaldi luzeak egiteko etxebarriak egiten. Urteak aurrera joan ala, joera hori nabarmendu egin zan, eta gaur egun udan herriko biztanleria laukoiztu egiten da. Hauxe da ibilaldiaren azken txanpa. Enrique Urrutiko etxea kaletik gora, herriko erdigunetik, konturatu orduko izango gara barriro udaletxean. Zenbat kontu gozo eta garratz. Ondare etnografikoa, toponimikoa, naturala, geologikoa, dana zeuen eskura, itsasoaren kresaletan eta mendiaren garotan. Erduze Sopelara.